euskaltzaria nintzen. Nintzen euskalduna, baina Madrilgo euskaltzaria nintzen. Euskaldundu, eta euskaraz hitz egin, eta gero seme-alabekin euskaraz egin, eta gero seme-alaba horiek gero eta naturalago egingo dut euskaraz, edo ez horren arrotza, diruak dirua dakar, pobreziak pobrezia dakar, euskerak euskera dakar. Aurreko saioan hitz egin genuen pixka bat zure etorreraz, hitz egin genuen irakasle bezala zenbiltzala, zure ikasketa prozesu guzti hori ere euskara ikasketa prozesuaz. Baina zu esan izun ere, gauza gehiago ditugu zugandik ere ikasteko, ze zu idazlea ere bazara, musikaria ere bazara, horren inguruan arituko gara gaurkoan zurekin. Zeratik egiten duzu irri? Ez alda egia? Egia da, musikan ibilia naizela eta literaturan ibilia naizela, baina, karo, ez dakit nola esan. Batzuk esatu, eske ni idazlea naiz eta gero ez dituzu ezagutzen, eta gero ez dituzu inun, edo eske ni oso musikari ona naiz eta ez dituzu ezagutzen, niri ematen dit errespetu pixka bat esatean musikari naizela. Osea, musikan aritua, zarela? Bai, musikari naizela eta, baina, oso txarra, oso, zera, jende profesionala ikusi eta gero eta ez dakit, sarri honain, ni erakurri eta gero esatu zuen, ni idazlean ezera esatea, igual asko esango zela, baina bai, literatura munduan aritua eta eleberri bat argitaratu daukat. Zerbait gehiago? Eta gero egurre taldearekin, edo, hori, punk rock zera auzoko edo herriko talde horrekin, egurrerekin, hori, hain zenbait urtetako ibilbidea egin genuen hemen Nafarroan, eta hori, 60 bat kontzertu edo, eta... Egurre hasi zarela, egurrerekin hasiko gara orduan. Zu sakanakoa zarela, eta hori, sakanan bereziki ibilbide esanguratsua egine dugula, bai. Sakanan, batez ere, egurre taldeko bateria etxarrikoa zenutelako ere, bai, ez da? Bai, hori da, Josi etxarrikoa da, eta horregatik hasi ginen, lehenbiziko kontzertua etxarriko Xapatero tabernan eman genuela, eta horrez geroztik, hori, 8-10 urtetako bidea. Noiz sortu zen egurre? 2000 eta nola izan zen 2006an edo, horako zerbait. Gogoan dut Madriletik etorri, eta nik Madrilen, auzoko punk musika talde pare batetan ibilia nintzen, eta bateria jole, eta baju jolea, eta ana etorrita nik hori faltan botatzen nuen, hori ensaio orduak, eta lagun, eta per group hori, eta bai, hori gogoan dut, nik enekien non ensaiatzen zen, edo non, Iruña oraindik ere, aspektu batzutan ezagutu gabe. Kokatu berri. Bai, porque Madrilen nahi izan banu, beste modu batez egingo nun. Bai, asko zaundiagoa delako, baina hemen, hartzaia zen, zeneko... Egia da, ni joaten nintzen nik klasea jasotzera ere, bai. Jo, beste lekurik ez zegoenez, ni ara joan nintzen, eta han zera iragarki bat jarri nuen. Bai. Eta gogoan dut, hori nahiko, zera, iragarki bitxia jarri nuela, esanez, hola, soy erderazkan nik euskaraz ez nekilako, oraindik edo ez nintzelako animatzen euskaraz idaztera, eta hori, soy Pintxo, soy bajista y voz. Nola Pintxo, Dani? Bai, eske Madrilen mundu guztiak esaten zidan Pintxo. Eta ni, dengora guztian Dani esaten ari naiz? Bai, bueno, ez dakit berroge. Pintxo deituko dizut. Pintxo, venga, vale. Ez dakit, nola deitu behar dizut? Ez dakit. Nahi duzun bezala, bai, Pintxo da, ez dakit, musika giroan edo Madrilgo kuadrian mundu guztiak esaten zian Pintxo. Bale, orduan aurreko saioan Dani zinen, gaurko saioan Pintxo zara. Perfecto. Bai, eta gainera etxarrin edo, nik uste jende egongo dela nire betako izena ez dakiena. Eta etxarrin adibidez, mundu guztian da Pintxo naiz. Vale. Hombre, señor Pintxo, ez dakit, zer modu zago eta ez dakit zer, bai, osea... Bueno, orduan, hartzaian gaude eta soy Pintxo. Iragarki hori, en plan de animatu, talde bat sortu nahi dut, ez dakit zer, da iguanto,
desde los clásicos de siempre, pues Reincidentes, Cortatu, La Polla, Nuevo Gorria, tal, influencias de tal, Manu Chao, La Pantoja, lo que quiera, libre, tal, bai, horrela, en plan de mugari gabe, sin límites, tal, ni nengoen pixkat, en plan de, igual punk rockera mugatua ez, baizik eta ez da gize kontxo, eta azkenen jarri nuen, anima zaitez, pintxo, anima zaitez, Negu Gorriakeko kanta, zera, ezagutzen nolako, kanta hori ezan, Muguruzarena. Eta apatean gara, gero eritzen, gogoan dut, etxera eritzen nintzera, eta neskari komentatu nire, he puesto este anuncio tal, horrela, eta begiratu zera, eta zen zera, ¿te has puesto eso en serio? La Pantoja también, no sé, dice, pero ¿quién te va a llamar? Eta bapatean, aranon, egun bapatean, pues hori, telefono hartu eta, Pincho, sí, soy yo. No, que he visto tu anuncio y tal, que igual me interesa, que no sé qué. Eta horrela ezagutu nuen Jose Aldasoro. Horrela ezagutu nuen Jose Aldasoro. Geratu ginen egun batean txantrean, eta berak esan zidan, pues hori, bera maila aldetik, pues adiez, SA, Sociedad Alkoholika, erreferentziataz hartuta, gara, berak ezingo zuela olako kanta bat, jo, eta gize, baina bai animatuko zera, diot, maila aldetik motz ibiliko ginela, baina gero, pues hori, espiritu zera, bai, positiboarekin, eta izan, lasai, gara, nik hitz egin nuen denboraren nuko 89 horretan, eta berak, ez que Jose getzen eta gainera esan barra dizut, Jose ezagutzen dugu, eta nahiko isila da. Orduan bien artean... Gogoan dut behar izan duzuela, aha. Eta berak bapatean komentatu zuen. Eso te quería decir. Para mí el tema del idioma es importante. Berak esan zizun hori. Bai, Jose oso tipo euskalduna da, hasieratik, eta no perdona, euskeraz ari da, etxarrin bizi da, euskaldun peto-petoa da, oso pertsona, aspektu horretan tolerante eta pazientziarekin, baina, berak ejemplo eman du beti, eredua izan da beti, eta lagundu izan zian beti euskera zalantzakin eta zer, eta nik esan nio, tranquilo, si yo voy a aprender. Ja, ordurako euskaltegian izena eman. Estamos cantando en euskera rápido. Eta, eske nik uste ez nintzela puntatua, baina segituan hasi nintzela. Bai, izan zela. Bai, zer gero Joserekin gogoan dut apunteak eramatea ensaioetara, eta berak esatea da, pintxo, tio, ensaiatzen ari garela, ze kontxo ari zara. Baina gogoan dut izan niona, tranquilo, sí, cantaremos en euskera, yo voy a aprender. Eta ez da, pentsatuko zuen, baina igual pentsatuko zuen. Bueno, date unos años y tal. Eta gogoan dut, ni hasi nintzela, pues hori, euskaltegian hasi nintzenean, segituan hasi nintzela, pues hori, egurren, hasieran, gero etorri ziren Joseba, Junior eta, osatu genuen taldetxoa, eta hasieran, pues, bertsio batzuk, Defcon 2, ez dakizte, tal, pues, olako punkerietan hasi ginen, eta gero, ja, gure kantak egiten hasi ginenean, gogoan dut, ni hasi nintzela letrak eramaten. Orduan, hizkuntza, taula gaineko hizkuntza garbi zegoen, euskara izan bertzuen. Bai. Baina egurre taldean, taldekide guztiak etzen ekiten euskaraz. Ez. Baina mundu guztiari oso ongi iruditu zitzaion. Nik komentatu nien, hemen Euskal Herrian talde bat dira izatea, nik nahi dut talde euskalduna izatea. Nondi dator egurre? Jo, pues mira, ez datuzu Josek gutxitz egiten duela. Gogoan dut Artxaian geratu ginen lehenbiziko aldiz. Bai? Sartu ginela, oye, que soy Josek erreserba, que no sé, vale, oso ongi. Sartu ginen, gureak egin genituen, pues hori, lehenbiziko punkerio horiek aurrera eraman ezinik. Eta gero, ateratzean, oye, pues queréis reservar para la próxima semana, bai, tal. ¿Y cómo os llamáis? Ahí ba, izena. Jose, nola ditzen gara? Ez, hemen gonde, eta gara, nik enekin zen ezan, harrapatu ninduelako historiak nahiko hotz, eta atan Josek ezen zen, egurre. Eta hori zer da, Jose? Egurre da leña, kaina eta zen. Gustatzen zait. Ja, baietz, hermano, oso ongi. En plan, gutxitz egiten duzu, baina gero los puntos sobre las sillas. Zenbat kontzertu egin dituzue asko, ez, egurrekin? Pues bukatu genuen arte, dakit. 2005 edo 6tik, 2013an ibilbidea bukatu genuen arte,
zera, 60 bat edo? Bueno, Errez? eta Bai. 60 horietatik, Bai. dozena bat etxarrin. 15 bat etxar, bai. Egurrek bereziko lotura izan du etxarri herriarekin. Aizu, badaukat egurreren inguruan zerbait erakusteko zuri, baina guazen beste nonbaitera. Hola, leku eraman azazu nonbaitera. Ados, perfecto. Venga, guazen. Nestor, harrapatu zaitugu gazteleraz esaten duen bezala, kite pillo, kite mato, Hangerren kulpa, gure teknikariaren kulpa, bai. Eta laguna duzunez, Dani, eta Danirekin bagabiltza pixka bat bera ezagutu nahian, eta galdetuko dizut ere, nola ezagutu zenuten elkar? Bai, pues orain dela urte mordo bat, ez dakit, 10 baino gehiago izango da, elkar ezagutu genuela. Nik esaria 10, baina igual 10 urte baino gehiago izango. Bai. Bueno, hor garai hartan Euskal Herrian euskaraz eragiletik, taberna bat hartu genuen Jarauta kalean, Depor izenekoa, eta bueno, taberna martxan jarri eta lehenengo tabernarietako bat Dani izan zen, eta orduan ezagutu nuen. Danik denetarik egiten du, Dani! Momentu horretan, une horretan, jani nintzen, pues hori, ega atera gabe, baina euskaltzade moduan hor dindaian, lanean, eta gero... Han ere? Dindaian, ibilian, naiz, urteak eta urteak. Nestor, orduan, ja ega ateratzeko bidean baldin bat zegoen, orduan euskaraz ja aritzen zen. Bai, noski, gainera... Madrileko tipo hura. Bai, guretzat ere... Guk elkar ezagutu genean euskeraz. Bai, hala da. Gainera tabernaren funtzionamendua euskara zen, orduan euskalduna behar genituen. Eta beraz izenean, eta Madrileko euskalduna hartu zen. Eta gainera, ez dakit, orduan ja ika egiten zenuen, edo euskaraz, eta gainera... Sartzen ezen nintzeraztea, bai. Zeu sarta den, gure pintxo. Bai. Era bat, eta bueno, nik uste, jendeari esan arte, madrildarra zinela, jendeak ikusten zuen oso normala, Hemengo euskaldun bat, igual. Hori da, hemengo euskaldun moduan, edo. Hori komentatu diagulena, bai. Mikroa jarri aurretik aipatu duzu proiekturen bat edo izan zenutela ere elkarrekin, okerrezpa naiz. Zerbait ere aipatu duzu? Hori zen proiektua. Tabernaren proiektua, ez zela soilik taberna, baita ere kulturekintzak egiten ziren, hitzaldiak, kontzertuak, eta bera... Egurreren kontzertua ere egin zenuten edo ez? Ez zen zuertatu historia. Nik uste garai hortan guk utzita genuela. Nik uste egurrek zer existitzen. Garai hortan. Baina, pasa ziren hainbat musika talde handik, eta... Bai, bertsoafariak, eta berak esaten bezala... Bere murgiltze prozesua erraztu zuen, orduan, erabat. Guztiz, eta gare gehiago, nik esango nuke jende asko ere lagunduko zuela euskalduntze prozesu horretan, euskaltegietatik ere jendea etortzen zelako. Hori esan behar nian, ez dela tontakeri bat, ezkenean taberna horretan mundu guztia euskalduna zen. Edo Euskal Herrian euskeraz kolektiboak irekitako proiektu bat izateagatik, edo olako inguru bat sortu izanagatik, baina taberna horretak euskeraz egiten zen, nagusiki, Iruña batean, orduan ez dakit, proiektu polita, oso polita geratu zen. Hori utzi zenuen, tabernari lan ura ere utzi zenuen, baina jarraitzen duzue, harremanean jarraitzen duzue. Bai, noiz elkar ikusten dugunean beti gara. Horrelako marroietan. Herri berean bizi gara, eta parketan ere topo egin izan dugu, eta bueno. Karo, beste fase batean gaude, parke fasea. Elkarren berri izan dugu beti, maiztasunez elkar ikusi izan dugulako, eta nik inoiz ez dut ahaztuko, berak eta Luisek niri olako proiektu batean parte hartzeko eta Gorkarekin ere, euskarazeko beste ekide, tinko batekin eta harremanetan egoteko eta proiektu horretan parte hartzeko aukera eman zidatela, ez dakit. Bueno, Nestor, ez dizugu denbora gehiago kenduko. Badakigu erosketa batzuk egin barra dituzula, oraindik ogia erosteke duzula, osea que eskertzen dizugu. Gero lanera? Bai, arratsaldean nago, gero. Pixka bat egin du. Zehose. Eskerrik asko, Nestor. Bai, zuei. Grande, Nestor. Bai, ongi segi, bai. Bueno, venga.
Dani, Bai, horixe. nora ekarri nauzu oraingoan? Antxoengo tabernarik onenera ekarri zaitu. Bai? Zaldikon gaude. Bai, ni hemen bizi naiz eta Mikel ezagutzen dute aspaldi. Familia eta bere ama ere eta. Eskerrak eman barko izkiogu, utzi Bai, digu du hemen dira, txoko bai. bat Hori da. grabatzeko eta. Bai. Lehen aipatu dizut, egurreren ari ginen, zenba kontzertu eta gitzer, jakin nahiko nuke ere bai hor kontzertuetan, leku berdinean kontzertu desente emandakoak zarete, etxarreko kasua, lehen esan diazu. Suposatzen dut hor, zaleekin ere erlazio berezi bat sortuko zela, edo ez? Bai, egurrek ez du inuneren eta inoiz ez du izango etxarri herriarekin izan duen harremana. Hasieratik naiz eta ez ginen beste munduko gauzarik, hasieratik herriko, bertako taldea bezala onartu gintuzten, eta hori, ez dakit hori oso polita da, ez? Jakitea nunbaitekoa zarela. Ni gainera Madrildarra izan da, Madrilen bai Madrilgoa zarela, baina Madrilen joan da bihar Madrilera, ez da Madrildarra zeren inork ez zaitu zagutzen, inori ere zaio inportan nor zaren edo, eta etxarrin jendearen gustukoa eta kontzertu politak eta jendeak kantak badakizkiela eta entzuten dituela eta bar. Hori ikustea urtetan zehar, edo gure lehenbiziko agurraren egunean, 300 bat pertsona hor egotea gaztetxe batean, sarrera ordainduta, egurre bakarrik ikusteko eta gaztetxea bero-bero egotea eta edo leku honera joatea, edo tabernara, edo derrida eta pintxo, berri zemendik edo eta aspaldiko eta neri hori ez dakit. Horrek benetan betetzen nagoela pixkaten bai, hemen nago, bai, zer moduz? Orduan badituzuan ezagunak, nik esan dizu zerbait erakutsi nahi nizula, jarriko dizut hemen bideotxo bat, bale? Zer da, bale? Bueno. Aida, grabatzen lau irudi, zero. Atxaldion, egunon, gabon, pintxo, zer moduz. Hemen etxarriko kuadri eguzki eta, zendugu bideo grabatzeko eta gurtzeko eta espedi hau listo ikusti hemen, etxarrin, egurre, o biardanakin, belle, falta gotatzen duzu asko, bale? Haupar, gorazu! Haupa, pintxo! Madre mía, salud egurre eta eskatasuna. Madre mía. Xabi Kaotiko bera naia eta zera, sakanaldeko eta etxarreko identifikatu gabeko beste elementu arriskutsuak. Bai, pues... Oso harreman politxa sortu da. Jende hona da, Jende oso hona da. Badakizun orden honen erruduna? Ez. Beste bateri jole bat. Nor da. Isil-isilik egoten dena. Jose? Joserekin harremanetan ibili jaiz? Bai. Ki jodido, pues gero idatzeko dio, ba? Idatze jozu nahi duzuna, bai. Hemendik ere eskerrak, Jose? Bai, berai esan nion. Ez dakit, oso polita izan zen benetan. Hasieratik etxarri herriak egin zigun harrera. Inkluso pertsona batek behin esan zuen menospezio bezala edo esan nuela, bai, pues egun bat kamiseta saldu ditugu eta batek esan zuen, 89 etxarrin eta buelta eta bai. Oso ongi. Claro, baiet. Bai. Nunbait ere errotuta gaudelako, eta zer? Nueva Yorken izan behar edo non? Etxarrin izateak balio du digabe, ez? Bai, nuski. Ez dakit. Bueno, hemen beste gauzatxoa daukagu. Compra mi libro. Compra mi libro. Compra mi libro. Anderrek ez du irakurri. Dena zekien gizona. Dani Sanz. Bueno, Daniel Sanz jartzen duen. Dena zekien gizona. Hau zure liburua da, zuk idatzitakoa. Euskaraz. Bai. Nien naiz inondik inora dena zekien gizona. Hori galdetu da balin badun orain, baina... Ez Imanol da protagonista hemen. Horixe bera. Baina zu ez zara Imanol. Informatzen ibili ez, Pixka bat. Informatzen ibili ez, etxeko lanak eginak. Bai, hau da, zera, Imanol Altuna Lasaren historia, Iruñan girotutako hiri eleberria, eta hori, oraingo garaian, garaikide fikzioa, euskeraz idatzita. Zergatik euskaraz, lehenengoa eta euskaraz? Pues lehendik ere, idatzitan ituelako eleberri teknikoki hau nire laugarren eleberria da. Teknikoki zer da? Bai, teknikoki, teknikoki hau da eleberria, eta ja honetan ikuste nola baiteko kalitatea edo historia maila
polita duen historia edo ez dakit. Osea, eleberri onak eta txarrak, ez? Objektiboki lehenbiziko, idatzetako lehenbiziko bi eleberri horiek, pues ez zuten, ez dakit, osagarri zera, haundirik edo, ez dakit nola esan. Osea, nik epaitzen ditut, pues, kalitaterik gabeko lanak bezala, nerabetasuneko lanak eta bar. Baina, bueno, teknikoki eleberri batzuk dire, pues, 400 eta 200 horritako lanak, hasi eta bukatuta eta bar, baina gero irakurtzen ditudanean orain esaten dut, joe, hau dago, pues bueno, antipodatan. Gero, erderaz idatzetako beste bat idatzi nuen, baina argitaratu gabe, eta hori idatzi nuenean, esan nuen, pues hau argitaratuko dut. Baina, euskaldundu zera bezain pronto, zerbait, berriz ere zerbait idazteko gogoa etorri zitzaidan, eta pentsatu nuen, hau erderaz idatzi, osea, hau euskeraz idatziko dut. Eta prozesua polita da ere, ze, karo, behin idatzita, ez dakitzen bat denbora eramantzizun idazteak. Buf! Pues mira, niri kostatu zitzaidan izterdia, odola, malkoak eta irriak eta hola, tipo, zera, pareta akoltxatuak eta hor bakarrik hor pentsatzen eta kostatu zitzaidan ikaragarri idaztea. Nik idatzi nuen, ahalik eta goien zera eman nuen, eta gero nire lagunak, zera, Arantzako lagunak Amaia Teietxeak, zuzenketa, liburuaren zuzenketa egin zidan. Orduan argaldu genuen, pizkatxo bat, edertu genuen eta txapai pintura, tuneatze prozesu hori pasa genuen, eta hor dago. Amaia bidaide izan duzu idazketa prozesu guzti horretan? Bai, bera gabe liburua kajoi batean egongo zen. Hitz egin genuen denbora guztia, Amaia eta biok aldi berean denbora guztia kontuarekin, eta esan genien elkarri, argitaratuko du. Eta berak esaten zen, berak ere esaten du, dudik gabe, Dani. Abeste bat, dudik gabe. Hau argitaratu gara. Aterako dugu aurreko saioko, dudik gabe. Bai, baina berak esaten, dudik gabe. Berak esaten du, duda esaten dute gantza. Duda. Eta pentsatzen, orduan bai edo ez. Benga baietz, bai argitaratuko dugula, azkeneko enegarren zuzenketa, errebizio, argalketa eta bar, eginta gero, egun batean hitz egiten hona, WhatsAppean, telefono, eta orain zer, osea, jazta, osea, liburua jazta, prest dago, orain zer. Osea, argitaratu, baietz, duda, jazta. Pues nire zintzen bilatzen, ez da gizze, interneten bidez, maketazioa, eta azkenean egun batean, iristen zaizkizu 300 ale. 300 ale? Bai. 300 ale, eta orain, esan bardetik entzulei, hau ez da zurea, hau Mikelek utzi digu, zuk ez duzu bat ere. Sold out. Dena saldua. Dena salduta dago. Agortua era bat. Baina etxean izan dako kutsa batzuk liburuekin eta, baina azkenean horiek elkarrizketetan, edo zer, edo opari moduan, edo eskolako lankida, nik erosiko dizut zuri. Ilusio egiten direlako, sinatu eta egoteak edo ez zer. Orduan, eta bapean kontuatu nintzen, daukan nire liburua etxean. Iaz argitaratu zenuen, urtebeteko ibilbidea egin du, zer moduzko balorazioa egiten duzu. Erabat harrigarria, erabat ez ezaguna den pertsona batek egindako autoedizioak, ez dakit, urte bateko ibilbidea izatea. Nik nire liburua ikusi dut Elkarreko liburu dendan, Donostiko Elkar liburu dendan, aparategi batean, salduenen artean, 3. Sarriaren dia, Arkaitzkano, osea, nik deritzoanak benetako idazleak, karrerako idazleak eta beste liga batean jokatzen dutenak, eta gero 3. denaz egin gizona. Pasatu zuen, non erosten ari da liburu hau Donostin. Osea, hau gure apaletan egon beharreko liburua da. Hombre, dudi gabe, erosi barra dudala. Eleberri aparta dela, inolako ez dakit ona edo txarra, baina aparta den, zalantzari gabe, dudi gabe eleberri aparta dela. Arina irakurtzeko, baina gero oso humanoa, oso sakona, sentimentu honetan. Ni horrelakoan ezelako ere, oso bizia eta irakurtzen da tita, baina gero aldi berean mamiz beterikoa. Hori da nahasketa lortu genuena. Mamia handia, baina irakurtzeko erresa. Gainera, B2 mailatik gora irakurtzeko, B2ko ikasle batek irakurtzen aldu. Hizkuntza maila ez dela oso zera beste mundukoa edo gramatikaletik zailtasunik ez duela planteatzen. Baina oso ez dakit. Komunikabide askotan egon zara, liburua aurkezten, komunikabidez gain aurkezpenak ere egin entzen ditun. Lekuz leku, txoko-txoko. Pues mira, ibili ginen lehenbiziko
zera aurkezpena, hor prestatzen ibili ginela, Non egin zen? Iruñan, Arrano tabernan, Bai? 70 bat lagun bildu ginen. Gero Madrilen egon nintzen, Euskal Etxean, liburua aurkezten, 9 pertsonen aurrean, Bueno, baina oso esperientzia polita, Seguru, bai. Madrilen 9 pertsonari idazle moduan joaten nintzelako. Gero Etxarrien, 30 bat lagunen inguruan, Begira Etxarri, begira eta gero Etxarri. Garesen. begira Txarri. Eixo Pintxo, zer moduz? Baina, bueno, Geldirik egoten etzekien gizona, zertan ari aizorengoan ba? Bueno, interesagati bakarrik maitez gaituzula badakit, beraz, ea noiz uzten zaren Etxarritik erortzen, eta agur bat, eta irrifartxo bat botatzen gaituzun. Bale? Bueno, mutel, zaindu, animo eta egurre. Ze pasada, ze pasada. Honintza, Bilatu. hemen Leguona tabernan ere gintzen, Ikusten ari naiz, aurkezpena. ea Ez dago sorpresa besterik, gehiago, ez dago besterik, ez dago besterik. Badaki zer den pertsona batekin hitz egiten. Pues egin hemen, pues claro baiet, pues molatuko gara, pues aize, Honintza, Arturo eta Zato tximeletaren Bai, trikitilaria. abeslari eta trikitilaria, jo, ze laguntza ulertzen, osea, halako pertsona batzun behar. Bai, osea, gaur ona datorra eta hor ez da bize, pues hori, Zator, ordenagailoa eta ekipo eta hor Arturo eta Honintza eta Etxarrin hori, pues 25, 30 bat lagun Oso ongi. egotea liburu baten aurkezpenean. Duzula, Guri ez da? eman diguzu gaur plazerra, Dani. Bai, seguro. Bai, oso gustora Plazera nire esaten ari da. egon benetan. gara. Ez dakit zerbait baduzun eskuartean ja aurrera begira, libururik, egurrerekin, beste zerbait. Pues mira, egurrerekin egin behar genuen Txantreako jaietarako azkeneko kontzertua, baino itxialdiaren kontua zela eta kontzertu virtuala edo bideoklipa Bai. bidali genion zera jai batzordera. Orain beste zeoze musikan beste zeoze sortuko seguro, egurreren bajo jolearekin batera, hip-hop proiekturen bat sortzen ari naiz ere, baina Bajo hori... jolearekin batera. Bai, azkeneko kontzerturako ni geratu nintzen libre. Ah, eskuak libre? Bai. Ah, Bai. bale. Hor daude, Vale. hor daude proba Vale. grafikoak. Eta zerbait egin seguro, Ongi. musika aldetik, eta gero beste historia bat hola buruan daukat, baina bueno, behar du ibilbide luzeagoa. Ateratzen denean, aterako da. Ez dut Sorterik onena opa dizut. esan. Bai, Pintxo. mila esker, bai, mila esker zuen, neta. Eskerrik asko. Mila esker zuen.